dieta bat sortzeko edo sortu baino lehenago buruan genduna, gu ginen oso sitcom zaleak. Eta garai hartan telebistan ikusten ziren nagusiki Cheers, Las Chicas de Oro, eta bereziki gustatzen zegun asko baita ere Juzgado Guardia. Eta guk gure ikusten genuen Carlos Davillok, Carlos Zabala Davillok, eta esaten genuen, jo, ba, guk hau egin dezakuen. Bestela amigo hori izan genion, begira, hau idatzi dugu, hau hemen dago, eta guk uste dugu hemen telesail bat egin daitekela, ze, bueno, asmo horrekin egina zegoen. Eta orduan, ba, ete berekin itzen zuen, eta martxan jarri zen proiektua, hola xe izan zen. Egin zitekela, ba, sitcom bat euskeraz, kapaz sentitzen ginen, eta aurrera egitea erabaki gendun. Badakizue zer behar duen Euskadik? Gernikako piperrak miseraz beteak. Eta kitxo! Kitxo! Jaun eta jaberena, ba, oso oroitzapen ona daukat, eta izan zen alderdatik salto bat, ez? Nik uste gaur egun egin ezingo litzateken zerbait egin genduela bere garaian, ez? Politikarekin sartu ginean, populismoarekin, ez? Eta, bueno, bere garaian Jaun eta jabek ez zeukan izen hori. Bere jatorrizko izena izan zen Ajurianea. Egun ete behiritxe izan zen du, ez, Ajurianea ez. Ba, ez zegoen ez zensurarik, ez autozensurarik. Momentu batean, ba, guk ere nahi gendun gure produktuen ardura eta gure produktuen gaineko zera hori geure osku eukitzea eta hor sortu gendun Martin. Eta Martin ere inspiratuta zegoen beste realitate batean. Ni urte askoan lan egin nuen herrirratian, eta herrirratiaren eskema pixka trasladatu genuen Martinera. Hain zuzen ere, zera zuzendaria apaitza zen herrirratian bezala. Nahazten ziren esatari veteranoak eta gazteak. Josu Martinez hasi zen Martinen eta hartu genuen egiten zitulako kantu batzuk Euskadi Irratian zearekin, Arantxa Iturberekin. Eta, bueno, hau sartuko dugu eta programaro ingo du kantu bat. Zaren zareko fenomeno berriarekin hitz egin nahi omen dute. Norekin? Ole jarioa delako batekin. Itxura danez, lehenengo euskalduna da YouTubeko postu honenetan. Juser? Etorri, pasa mesedez. Lehen dira ezagutzen genitun jende gaztea, Itziber Garmendia, Iban Garate, ba hor behar gendun, ez belaunaldi gazte bat, eta hor dun, ba, bueno, momentu horretan sortzen ari ziren gazte horiek ezagutzen genitunak Donostiko Arte Eszenikoen Tailerretik eta horrela, ba, eta gainera irutzen zitzaigunak kriston aktoreak, Itziberren kasua edo Iban Garatek interpretazio utzi du, ez, baina Itziber hor jarraitzen du eta lehen bezala denborak arrazoia eman digu, ez, kriston aktore buska da, ez. Zeren bieka da, ez dira sekuna, ibizan batzaba dira. Bieta baten itzulera gogorragoa izan zen. Ez dakit beti esaten da ez dagoela bigarren parte honik, ez? Eta ez dut uste guk gaizki egin gendunik behar bada, jendea ez zegoen horretarako, nik uste dut umore maila mantendu gendula, egokituta, baina hogeita bat urte pasa ziren lehenengotikan, eta, ba, bueno, ez dakit, uste dut behar bada zerbait berri egin izan bagenu, hobeto egongo zala, baina, bueno, ez genuen aukera hundirik ere, esan dut, ETB-k erosi zuen bieta baten itzulera, ba, bere garaian mitiko izan zalako, ez? Eta horrek ahalbidetu zigun bueltatzea telebistara. Ze azken finean, denbora esente generaman ere telebistatik kanpo. Nik uste sitcomen garaian nolabait pasa zala, ez? Hor nagusitzen hasten da stand-up komedia, askoz merkeagoa da, holako programa sortzea,
Eta Euskal Herrian zergatik, ba, momentu batean, sitcoma bezala fikzioa oro har desagertzen da. Zergatik aurrekontua arazongatik. Lehendik ere aurrekontu miserableekin lan egiten genuen, eta orain, osea, ba, iaia, ez dakit 20 urte pasata gero, nik esango nuke gutxiago kobratzen genuela bigarren bieta baten lehenengoan baino.